Gaur erakutsi nahi dizuet zibergune edo webgune berri bat, batez ere inglesa ikasi nahi duzuen ontzat. Irakasleentzat eta ikasleentzat dago pentsatuta eta berriki egin dut. Beraz, esan dezadan lehenengo eta behin edublogerrek blogosferan eta tutesferan egiten duten honenari segitzeko bloga dela. Eta kasu honetan RSS moduan aurkeztuta. Hau da, RSS jarioak hartzen ditu eta horrela jakin dezakegu munduko 14 blogerrik onenek zer idazten duten momentu oro segitu alizateko beren jarioari, info jarioari esaten bezala. Haidu blogerren artean topatuko dituzue Inmaculada Alcázar, esate baterako, Banda, Lisboakoa, topatuko duzue Kalingo edubloga egiten duen Karen Silvester eta beste batzuk. Nire ustez, momentu honetan onenak direnak. Eta esan bezala, Twitter esfera ere arakatzen du. Twitter esfera inglesaren esparruan, hau da, inglesa ikasteko doan Twitter esferan dagoen onena geure ganatuz. Non dagoen? sopelana.org/English. Eta gunearen izena da English Harbor.